txiki eta jentileak. Aintzinean, euskaldunak erreka eta lanetan bizi ziren. Ez omen zekiten lurra lantzen, eta horregatik zuhaitzetatik erortzen ziren urrak eta eskurak bildu behar izaten zituzten. Garai horietan, mendietan, jentileak izeneko gizon eta emakume erraldoi eta ilatxoak bizi ziren. Haiek bazekiten lurra lantzen. Martin txiki, mutiko txiki eta alai bat zen. Trikuharri baten atzean zegoen jentzure garia nola kendu pentsatzen. Halako batean, Martin txiki ideia bat izan zuen jentzure garia kentzeko. Erraldoiei jarraitu egin zion kobazuloraino, eta sarreran geratu zen haiei begira. Gizon erraldoiak mahai baten gainean garduak mailuz jotzen zituzten eta gari-garauak ateratzen zituzten. Halako batean, Martin txiki haiengana hurbildu eta esan zion jentik bati. Baietz gari pila horren gainetik nik salto egin eta zuk ez. Ados, Lehenbizi jentileak egin zuen salto, eta froga errez gainditu zuen. Martin txiki aldiz salto egin zuenean, zapla, gari pila horren gainean erori zen. Jentilen aurrean, lotxatuaren plantak eginez kobazulotik atera zen. erraldoiek zerbait susmatu zuten kobazulotik ateratakoan. Bide guztian zehar, Martin txikiren botetatik gari gau txikiak erortzen ari zirela konturatu zirenean. Ziztu bizian haren atzetik korrika irten ziren kobazulotik. Halako batean, jentil batek Martin txikiri eskola bat bota zion, baina Martin txiki makurtu eta zuhaitzean iltzatuta geratu zen. Zuhaitz honen atzean dagoen zulo honetan izkutatuko naiz, horrela jentileak despistatuko ditut. Nun sartu da Martin txiki. Martin txiki herrira iritsi zenean, herrikoen aurrean botak kendu zituen, eta garia erakutsi zion. Denak poztu ziren, eta garia zaku batean gorde zuten. Eta hau ala bazan sartu dadila kalabazan eta atera dadila bilaunako plazan.